Urtero bezala, Urretxu eta Zumarragako udalek euren bizilagunen dedikazioa eta maitasuna aitortu dute 37. lorezarien bidez. Lehiaketa honek, balkoiak, leihoak eta baserrietako sarrerak lorez apaintzeko ardura saritzen du. Bi herrietako hiri ingurunea eta landa ingurunea edertzen lagunduz. Epaimaila Urretxu eta Zumarragako auzo eta txokoetan ibili zen ekainaren 16tik 27ra. Lore konposizioak zehatz-mehatz behatuz eta zaintza, sormena eta ahalegina baloratuz. 2025ko edizio honetan 16 sari banatu dira guztira. 10 sari balkoientzat eta kaleetan apaindutako leihoentzat, eta 6 sari baserrietako sarrera loratuentzat. Sari bakoitza 50 euro, diploma bat eta oroimenezko lore batez dago osatuta. Lorezarien helburua herritarren parte hartzea eta ingurunearen zaintza kolektiboa sustatzea da. Urretxu eta Zumarragako udalek eskerrak eman nahi izan dizkiete parte hartu duten guztiei. Estetika eta ingurumena hobetzeko konpromisoagatik, eta gainerako herritarrak animatu nahi izan dituzte ekimenarekin bat egitera datozen edizioetan. Y bienvenidos a una nueva edición de los premios florales de Zumarraga y Urretxu. Ya lleva 37 años, ya hemos comentado. Unos premios que premian que están dirigidos a premiar a los ciudadanos, a los vecinos de Zumarraga y Urretxu, por cuidar sus balcones, cuidar sus entradas de sus casas y hacer que Zumarraga y Urretxu sean municipios más bonitos. María José Zubillaga Azpillaga, Oragoikoa baserrikoa. Blanca Epelde Egiguren, Zumakorta baserrikoa. Lourdes Etxaniz Aranburua, Fermin Goenaga Epelde Landaburu beserritik. Eta Milagros Aramburu Etxabe eta Jesus Plazer Aranguren behain baserrikoak ito daitezke. Isabel Pazir Astorza behain baserritik ere. Nekane Egia Etxebarria Larrea baserrikoa. Gora Maria Victoria Anguren Arantzabalekin. Zaskun Etxaniz Egainak eskuratu du. María José Calabor Cincias. Rosa María Lizarralde Gabilondo izan da. María Luisa Orikain Berasa. Zialzeta Izmendi. Asko mundrago ekin zaituko dugu. Juana Fernández Rebollo eta José Andrés Iza Maina. Eskerrik asko, danak etortzeatik, zuen indezuen lanangatik. Bagizue, loraren zaintza ez da bakarrik lora estetiko kontu bat ez. Ezik eta azkenen lorak beti esaten dute zerbait ez, sentimentuak eta bai mensajeak ez. Eskerrik asko.